Baina, nondik hasiko gara? Lehenik ikusi zer hobetu behar dugun. Ze subentzio dauden ikusi behar da. Zer finantzaketa behar dugun. Inbertitu efizientzian errazagoa da orain. Egin zure hobekuntza plana, ezagutu behar duzun finantzaketa eta eskura dituzun laguntza eta kenkariak. Sartu birkaitze eraginkorra.laboralkutxa.eu simulatzailean. Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera. Gaur urtarrilak 24, asteazkena, elkarrizketa bakarra izango dugu. Gaurkoan, Patxi Salaberri eta Juanjo Zubiri izango ditugu platoan. Eta hauek Iker Salaberrirekin batera idatzi duten liburuaren inguruan hitz egitera datoz. Liburu hau Ignacio Bergara Goitzuetarraren gutunak izena dauka eta Nafarroako gobernuak Euskaltzaindiarekin batera argitaratu duen liburua da. Baina horrekin hasi baino lehen goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1924 urtean, Errusiako Petrogradek Leningrad izena hartu zuen. Aurrez, San Petersburgo ere izan zen. Urte batzuk geroago, 1979an, salbuespen egoera ezarri zuten Madrilgo Unibertsitatean, 300 ikasle baino gehiago atxilotuz. Egun berean, baina 1977an, Atotxako sarraskia gertatu zen. Madrilgo Atotxa kalean, 5 abokatu laboralista hil zituzten eskuin muturreko kideek. Joaquin Navarro komunistaren bila joan ziren, baina hau ez zegoenez, bertan zeudenak garbitzea erabaki zuten. Enrique Valdevira Ibáñez, Luis Javier Benavidez Orgaz eta Francisco Javier Sauquillo Pérez del Arco abokatuak, zuzenbidea ikasten ari zen Serafín Holgado de Antonio Gaztea eta Ángel Rodríguez Leal administraria hil ziren. Larri zaurituta geratu ziren Miguel Sarabia Gil, Alejandro Ruiz Huerta Carbonell, Luis Ramos Pardo eta Saurquilloren emaztea Dolores González Ruiz, haurdun zegoena eta umea atentatu horren ondorioz galdu zuena. Eta bukatzeko, 2009an, 160 km orduko haizeboladak eragin zituen zikloi batek Euskal Herrian kalteak sortu zituen. Espainia eta Frantzia 20 hildakotik gora eragin zituen. Gaurko lerroburuak ikus ditzagun. Nafarroko gobernuak 2.600.000 euro inbertituko ditu datuak prozesatzeko zentroren gaitasuna bikoizteko. Irujo kontseilariak Logix farmazeutika enpresa bizitatu du baztanen negozioa sendotzera, digitalizatzera eta energia eraginkortasunera bideratutako inbertsio plan berria ezagutzeko. Nafarroko gobernuak eta Nafarroko Volkswagenek bilera izan dute fabrikaren lehiakortasuna eta elektrifikazioa aztertzeko. Ingurumenak 480.000 euro bideratuko ditu basoko produktuen salmenta eta eraldaketarako. Nafarren Aztar Nafar Westen liburuaren 3. edizioa kaleratu da. Ameriketako euskal artzainen migrazio fenomenoaren 150 irudi baino gehiago biltzen ditu argitalpenak. Sanduzelaiko auzo eztabaidagunerako 2024ko lehenengo bilerarako galderak eta iradokizunak egiteko epea hortzegunera arte zabali dago. Iruña munduko pilota hiriburua gaur aurkeztuko da Fitur Turismo Profesionaleko ferian Madrilen. Arantza hotelak Europako hotel jasangarri onenaren saria eskuratu du. Zunbileko inauteriak ospatuko dituzte Ilbeltzaren 26tik 28ra igandea goizeko 11etan abiatuko da karrozen desfilea Ulibeltza elkartetik. Aste
aste honetarako agenda ikusiko dugu. Asteazkenean, Arrosadiako liburutegi publikoan arratsaldeko 6etan ipuin kontaketa egonen da. Ordu betez, Maitane Perezek txikienei ipuin berri eta zirraragarriak kontatuko dizkie, mota eta jatorri guztietakoak. Euskarazko jarduera izango da 4 eta 8 urte bitarteko haurrentzat. Ostegunean, alde batetik ipuin kontalaria egongo da Artarrabiako kultur etxean. Betiko ipuinetaz asperturik Jaione Urtasun ipuin kontalariekin. Liburuetako pertsonaia eta istorio erakargarrienak bildu ditu bestelakoak kontatzeko. 4 urteko aurrei zuzendutako ikuskizuna da. Arratsaldeko 6etan abiatuko da, sarrerak doainik izan da. Bestetik, irakurle txokoa euskaraz Sanduzelaiko liburutegi publikoan, urtarrilaren 25ean arratsaldeko 7etan. Fertxu Izquierdo idazleak koordinatuta. Arkaitz Kanonen Ni ez naiz Mikel Laboa izeneko liburua izanen da eztabaidagai. Ostiralean, alde batetik, ipuin kontalaria Artikako udal liburutegian. Ipuin kontalaria kontu kontari ibiliko da Artikako liburutegi publikoan. 4 urtetik gorako aurrei zuzendutako saioa da eta doakoa da. Aldez aurretik ostegunean gonbidapenak banatuko dira liburutegian. Beste alde batetik, Ibai Ahoak liburuaren aurkezpena egongo da Iruñako Katakrak liburutegian. Aritz Pardinaren estreinatutako liburua da Ibai Ahoak, filosofian lizentziatuta bere formazioaren ejeak eta egunerokotasunak eragindako kezkak ekarri ditu Orriotarra. Aforismoen bidez eta literatura eta filosofiaren arteko mugak jorratuz hainbat kontzeptu eta ideiaren inguruko gogoetak eskaintzen ditu. Arratsaldeko 7etan Katakraken. Bukatzeko, Hotz Ikara kontzertua Burlatako gaztetxean. Hotz Ikara da lehenbizikoz oholtza baten gainean igarotzen garenean sentitzen duzuna, beldurrak eta arazoak bide batez mahai gaineratuz. Gaztetxea beti izan da talde eta artista berrien babesleku, sentimendu horiek oholtzaren gainetik behekaldera transmititzeko espazioa, hau da, Hotz Ikara horiek amorru bihurtzeko lekua. Horren baitan, Hotz Ikara Burlatako gaztetxeko kontrakultura aretotik sortua da. Belako taldeak Sigo Rodando diskoa aurkezteko neguko biraren baitan izango da Burlatako gaztetxean. Haiekin batera, Leitzeak, Txuleria Joder eta Arima Zaurituak DJ-a izango dira. 8etatik aurrera, sarrerak 10 euroren truke. Larunbatean, alde batetik, Egun Motelak aurkezpen kontzertuak Iruñako Aintzina tabernan. Egun Motelak Iruñeko musika kolektibo neurriak kontzertuak antolatu ditu Aintzina tabernan. Bris, Okimoki eta Nakar taldeek eskainiko dute kontzertua eta gero pintxadak antolatu dituzte Arima Zaurituak eta Gama Rafito Xuxeren eskutik. Sarrerak momentuan bertan. Beste alde batetik, Juslarrotxa Zibiboxean 11etatik 12:04 arte, arte laborategia familia artean bilduma ilustratuak. Ez da kaxa bat, izena du eta familiendako lantegia da, elkarrekin sortu, imaginatu eta gozatzeko. Saio bakoitzean, artista baten mundu magikoan murgilduko gara, gure adieraz moldea eta komunikazio moduaren bila. Lantegi bakoitza bukatzerakoan, erakusketa txiki bat sortuko dugu elkarrekin lan guztiak bilduta. Nahi duen jende orok gure sorkuntza lanak ikus ditzan. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, gobernuak Artaxoako tratamendu planta itxi du hondakin toxikoak jasotzeagatik. Ecofert Sansoain enpresak 2 urtean 5.000 tona lixibiatu baino gehiago prozesatu ditu Gipuzkoatik etorriak. 110.000 euro baino gehiago pilatu ditu isunetan azken urtean. Ez aktibo egongo da araudia betetzen duela egiaztatzen duen arte. Argazki nagusian, ezkerretik eskuinera, Daniela Alvarado, Juko Arami, Maite Mikeo, Pablo Berger, Patricia Andrade eta Josefina Magioto. Titularrean, Nafarroaren presentzia Oscar sarietan, Robot Dreams animaziozko filma izendatu dute. Goiko berrian, UPNek zuzendaritza irekia lortzeko lehiarekin ekingo dio biltzarrari. Alde batetik, Tokero, Ibarrola, Katalan edo Valdemoros alternatiba posibleak izan daitezke.
Bestetik, ezinegona udal taldeetan, PSN-rekin negoziatzeko betoa dela eta. Eskuineko berrietan, alde batetik, Sara Pina hil zuen gizona 17 urteko espetxe zigorrera kondenatua. Bestetik, txupinazoaren jaurtitzailea aukeratuko dute berriz ere herri bozka bidez. Azkenik, Congelados de Navarra enpresan 80 lanpostu sortuko dituzte Fustinanako lantegian. Beheko berrietan, alde batetik, Budimirrek Saudi Arabiaren eskaintzak jasotzen ditu. Bestalde, Iruñak pilotaren munduko hiriburu izateko proiektua aurkeztu du Fituren. Jarraian, 300 kirolarik San Cristobal Extrem ejertzitoak bultzatutakoa kentzea eskatu dute. Bukatzeko, Victor Lizarragak zio saria jaso du. Diario de Navarraren titular nagusiak, Sánchezek amore eman du berriro Just eta Erkeren aurrean, eta amnistia zabaldu du. Alde batetik, Puigdemont eta CDR-ak blindatu ditu, terrorismoagatik zigortutakoak barne hartutakoak. Bestalde, 89 enpresek Kataluniatik Nafarroara aldatu dute egoitza soziala. Argazki nagusian, Aste Zuriko ikasle talde bat La Contiendako pistetatik pasatzen da, Larra Belagua eski nordikoko zentroan. Titularrean, elur gutxirekin, baina Aste Zuria dago. 117 ikastetxeetako 4.006 ikaslek parte hartzen dute. Eskuineko berrietan, alde batetik, Congelados de Navarra enpresak 80 lanpostu sortuko ditu Fustinanan. Bestalde, legez kanpoko hondakinak jaso dituen Artaxoako lantegia itxi du gobernuak. Jarraian, Sara Pinaren senarrak 17 urteko kartzela zigorra onartu du hilketagatik. Lotan zegoela 5 labankada eman zizkiola aitortu zuen. Bukatzeko, 2023an 2.300 lapurketa baino gehiago salatu ziren Iruñean. Gorri koloretako berrietan Oskar sariekin lotutako 2 berri ditugu. Alde batetik, Nafarroa Oskarretara itzuli da Robot Dreams filmarekin. Bestalde, La Sociedad en la Nieve filmak 2 sari lortzeko aukera dauka. Gara egunkariaren titular nagusian, EH Bilduk Urdaibairi buruzko hitz egiteko luzamenduaz baliatzea proposatu dio Eusko Alderdi Jeltzaleari. Alderdi independentistaren ustez, Guggenheim handitzeko proiektua izozteko erabakiak lurraldearekin eta eskualdearekin elkarrizketa hasteko eta akordio batera iristeko balio behar du. Argazki nagusian, Mikel Oyarzabal eta Xeraldo Becker atzoko partiduan. Titularrean, Erreala Kopako final berri batetik pauso pare batera. Erreala Kopako finalerdietan da, Bigon zeltari 1-2 irabazita, Mikel Oyarzabalek eta Xeraldo Becker sartutako golei esker. Goiko berrian, Zubietak 5.563 tona lixibiatu bidali zituen baimenik gabeko enpresa batera. Erdiko berrietan, alde batetik, kolapsoa A63 eta A64an, nekazari eta abeltzainen protesta dela eta. Bestetik, 24 soldaduren heriotzak dibisioak areagotu ditu Israelgo gobernuan. Eskuineko berrian, gure zinema aretoetan euskarak ez du ia tokirik. Ia ezereza 2,48. Hori da euskarak Hego Euskal Herriko zinemetan duen lekua. 123an estreinatu ziren 574 filmetatik 14. Pantailak euskaraz eta atokiak neurriak eskatu dituzte egoera iraultzeko. Artefaktua atalean, Gararen lana aldarrikatzeko epaiketa. Euskal prentsa independienteak behin baino gehiagotan defendatu behar izan du bere lana epaileen aurrean. 2018ko urtarrilaren 24an bezala, Uhartekoren eskariagatik. Berriaren titular nagusian, filmen 2,5 eta emanaldien 1% ere ez dira izan euskaraz hegoaldeko zine aretoetan. Hego Euskal Herriko areto komertzialetan, iaz izandako estrenaldien datu gordin bezain kezkagarriak eman ditu zinemak euskaraz egitasmoak. 40 filmetatik bat egin dute euskarazko bertsioan, euskarara bikoiztuta edo euskaraz azpiidatzita. Argazki nagusian, Auturri gaineko zubia erabat itxita izan zuten atzo FDSEA sindikatuko kideek. Laborariek
A63 autobidea egun osoan blokeatu dute Baiona inguruan. Beheko berrietan, alde batetik, Nafarroako udaletan PSN-erekin negoziatzea debekatu die UPN-ek bere zinegotziei. Bestalde, Zubietako errauste plantatik 5.500 tona lixibiatu bidali zituzten Artaxoara. Jarraian, Israelgo 24 soldadu hil dituzte Gazan. Bukatzeko, CDR-ak, Tsunamikoak eta Puigdemont blindatuak izan dira PSOE, Juntos por el Cambio eta ERC-rengatik amnistia legeagatik. Euskal Herria irratiaren titular nagusian, Artaxoako tratamendu zentroa itxi du gobernuak, Zubietako erraustegitik hondakin toxikoak jasotzeagatik. 2 urtean, 5.000 tona lixibiat baino gehiago prozesatu ditu Ecofert Sasoain enpresak. Eskuineko berrietan, alde batetik, Gorka Urbizuren janela bat zuzenean. Gorka Urbizuk hasiera bat disko berria aurkezten zuen Iruñeko Laba elkartean eta 3 kanta jo zituen zuzenean. Janela bat kantua horien artean egonda. Beste alde batetik, Mikel Elizalde Bilabesa gidariaren hitzetan, ahaztuak sentitzen gara. Langileek dituzten komunak duinak ez direla uste dute. Euskal Herria irratian berretsi du hori bera Mikel Elizalde autobus gidariak. Gaurko eta biharko eguraldia ikus dezagun orain. Gaur, asteazkena, giro eguzkitsua eta epela izango da nagusi. Giro egonkorrak jarraipena izango du eta lehen orduetan hainbat txokotan behe-lainoa izango den arren, gainerakoan zerua oskarbi agertuko da egun osoan. Hego haizea nagusituko da eta arratsaldean ekialdekoa sartuko da kostaldean. Temperatura maksimoek antzera jarraituko dute. Kantauri surealdean 19-20 gradu ingurukoak izango dira eta gainerako tokietan 16-17 gradut artekoak. Ostegunean aldaketa txikiak espero ditugu, baina eguraldiak egonkor eta eguzkitsu jarraituko du. Kantauri surialdean behe-hodei batzuk ikusiko ditugu tarteka, batez ere kostaldean eta eguerdi inguruan. Izan ere, une horietan haizeak hego-mendebaldetik ipar-mendebaldera egingo du. Gainerakoan, ildo beretik jarraituko dugu, eta barnealdeko bailara batzuetan sortuko den lainoa salbu, gainerakoan giro eguzkitsua egongo da. Mediterraneo isurialdean temperaturak antzera jarraituko du, baina baliteke Kantauri isurialdean pitxin bat jaistea. Kaixo eta ongi etorriak gaurko elkarrizketara, oraingoan Patxi Salaberri eta Juanjo Zubirirekin gaude, atera berri den liburuaren inguruan hitz egitera datorrenak. Kaixo, zer moduz bikote? Kaixo, ongi, marko bai. Fresko baina ongi gustela, ez? Bai. Pasaden ostiralean, okerrezanago, zuen bi liburu, Liburu bikoitza. Bai, liburu bikoitza aurkeztu zenuten, eta ze liburu dira horiek? Ekarri dituzu, ez da? Bai. Hauek dira liburuak, ez? Bi. Bi atera dira, ez da? Bi liburu. Zer dagoen, azalduko du Patxik pixka bat, ez? Nola dagoen antolatua, nola dagoen antolatuak, bi liburuak. Izena esan, igual lehen biziko gauza. Titulua, bai. Ignacio Bergara, Goizuetararen gutunak, Arranbide, Arano eta Elama artikutza, 1700 eta 87, 1800 eta 11. Batean dago, gutunak daude, ez? Aurkitu ziren gutunak, eta bestean berriz, hizkuntzaren azterketa zeto. Bertan agertzen den, gutun horietan agertzen hizkuntzaren azterketa da. Egiten da, bai. Eta nondik dator horrelako liburu batzuk egitearen ideia? Zergatik esan zenuten, goazen egitera hau? Bai. Ideia baino gehiago aurkikuntza izan zen, ez da? Duela 4 urte edo, Goizuetako etxe batean, Paskoa Luzenea itzeneko etxe handia, ez? Berritu egin behar zuten, etxe handia, zarra, aspaldikoa, ez?
berritu egin behar zuten, eta orduan berritzen hasteko, pisu berriak egiteko edo, ustutzen hasi ziren, ezta? Dena ustutzen eta ustutzen hasi zirenean, etxe horretako gela batean, halako kutxa handi batean aurkitu zituzten, maindideak eta trapuak eta zeren azpian, izugarrizko eman zagun paper, gutun, liburu eta zera asko aurkitu zituzten, ez? Eta orduan begiratzen hasi ziren eta klaro ikusi zuten duela 200 eta gehiago urteko zerak zirela, ez? Kontuak, gutunak eta gauzak zirela. Dokumentazio asko, ez? Liburuak eta gutunak, ez? Eta kontua da, gutun horietako batzuk euskaraz zeudela. Eta orduan sorpresa izan zen, ez? Orduan, hango goizuteko euskara teknikariarekin jarri ziren kontaktuan, ez? Etxe horretakoak. Eta hango teknikario gurekin jarri zen harremanetan baita ere, bazirela, gutunak bazirela, euskaraz bazirela, ez? Eta, ikusi nahi ote genituen. Eta orduan, joan ginen ikustera, eta, klaro, euskaraz baziren, eta handik aurrera ginen, hau altxorra, izugarrizko altxorra da, duela 200 eta gehiago urteko gauzak, eta ustez, han goizutakok, bertakok ziren dokumentazioak edo gutunak edo gauzak ziren, ez? Eta orduan hasi ginen pixka bat aztertzen gutun horiek. Eta hori da jatorria, ez? Eta zuek zarete biak idazleak, baina beste norbait zuekin egon da prozesu honetan edo... Gu idazleak eskara guk idatzitu hauek, baina gehiago hizkuntzalariak, filologoak eta zera gara, ezta? Eta gero laguntzaileak, berda xori, Jomari eta pixkat azaldu. Liburua, gutunak jaso genituenean, guk hartu eta lehenbizi irakurri, interpretatu, transkribitu, lan hori dena, egin alde horretatik filologoak, ez? Gu hiru gara, gu biok eta beste Iker Salaberri, ezta? Baina, klaro, alde horretatik hori dena egiteko eta liburuak argitaratzeko eta laguntza izan dugu, bai familikoen aldetik, bai bertako jendearen aldetik, ez? Hango toponimak edo hango toki leku izenak non ziren, zein ziren, alakoak ziren edo ez, esateko argazkiak ateratzeko, olak burtinolak zeuden tokietan edo gaur egun nola dagoen edo ez, edo, hori guztia, Goizueta alderdian, gero Oiartzun eta... Hori da, bai. Pixkat kogatzeko, ez da... Gutunak Goizuetako burdinoletatik bidalitakoak dira, hauek behintzat, ez da? Eta hango Goizuetako argazkiak eta gauzak, datuak eta bildu ditugu, jaso ditugu, izan dugu laguntza beste alde horretatik, ez? Zein ziren, egileak zein ziren eta jakiteko, Elizako artxiboa laguntzari izan dugu eta denetatik, ez? Baina gero, idatzi erredaktatu bengo oharrak eta hizkuntza azterketa eta hori hiruan artean egin dugu, ez? Eta liburu hau ez da lehenengoa atera duzuena, ez da? Beste baten segida edo da? Aurrekoan olako beste liburu bikoitza egitura bera zuten, ez? Edizioa eta hizkuntza azterketa eta honetan 378 gutun argitaratu ditugu edo transkribatu eta iruzkindu eta aztertu. Eta hartanen ez horretzen horien zenbazien, gutxiago 200 eta gehiago, baina bestelakoak hemen gehiago dira batzutan zerrendak eta horreletan testu jarritu gehiago zegoen. Eta haiek ziren Jose Ramon Minondok idatzitakoak. Kontua da, Jose Ramon Minondo hori zen Oiartzungo burdinola bateko, Olaberriko arduraduna. Eta nagusia, Ola jauna, Goitzarinen artikutzan bizi zen. Eta orduan, Jose Ramon Minondok nagusi zen Juan Bautista Minondori bidaltzen zizkion gutunak kontabilitateko gauza zin, ez da, esateko zenbait janden, ogia behar zutela, makina bat hautsi zela, eta eraman zutela ez dakin ora konpontzera,
hitzaia behar zituztela, mea gutxi zutela, ez da gizerta bakiz ez, baina beti ere industria giroko kontua dira, eta horregatik da berezia, edo dira berezia, bi liburu hauek eta horrekoak, euskaraz testu asko ditugulako, testu zahar asko, baina gehienak dira, prediku eta eliza giroko gauzak, ez? Pesek itzultzen zituzten gauzak, gero berek elizan eta erabiltzeko. Baina hau bestelakoak dira, ez da? Eta pixka berezia da, euskaraz egotea garai hartan, euskaraz idaztea berare eta argitaratzea debekatua zegoelako, ez da? Baina hauek barne kontuak ziren, da orduan, euskarazko gauza franko daude, gero ordagazkoak ere baita hola. Eta horregatik dira garrantzitsuak. Aurreko hau noiz argitaratu zen? Orain 2 urte. Orain 2 urte eta, hauek aurkezpena pixka eta atzeratu da, baina hori 2 urteetan egin dugu berriz ere hau bai. Orain 2 urte. Kontuan izan, hauen balioa dela, patxik esan duen bezala, orain arte garai horretako ezagutzen ziren testu gehienak erlijiosoak ziren, erlijioarekin lotutakoak. Baina hauek, pentsatu, 600 eta gehiago gutun argitaratu ditugula, aurreko edizioan, Jose Ramon Minondok idatzitakoak eta honek Ignacio Bergarak idatzitakoak, eta 600 gutun euskaraz erlijioaz ez den beste gai batzu ez hitz egiten dutenak, ez? Eta, alde horretatik da garrantzitsua, du garrantzi berezia honek, ez? Beste testu mota batzuk ikusten direlako, ez? Desberdintasunak aurkitu dituzue aurreko liburu eta hauetan? Desberdintasunak Jose Ramon Minondo goizutarra zen eta Ignacio Bergerare goizutarra zen. Kontua da, ura luzez Oiartzunen bizitu zela eta orduan harremanak eta gauzak hangoekin, hango kontsejua udaletxea gertzen da eta hangoekiko harremanak eta horrela, ez da. Eta hau berriz, lehenbizi Arranbiden, eta Arranbide Aranon dago, eta orduan Aranoko jende franko agertzen da, eta Aranoko leku izenak eta horrela, eta bestean berriz, Minondorenetan, Oiartzun aldeko gehiago agertzen dira, ez da. Eta gero, hau, Arranbidetik, Aranotik, 1804an, Elamara joan zen, Artikutzako beste Burdinola batera, ez da. Orduan, harremanak, batarenak eta bestearenak diferenteak ziren, desberdinak ziren, ez da. Eta garaikideak eta herrikideak izan ere, hizkeran badira alde batzuk, ez? Badira desberdintasun batzuk eta guretako oso interesgarria dira. Eta hori segurazki izango da, Oiartzunen eta gero Aranoren eraginarengatik, eragin desberdinengatik, ez? Bestela gero gaiak eta gauza berberak dira. Azken batean, Jose Ramon Minondo Olaberrian Oiartzunen ari zen, baina Burdinola batean, eta hau beste Burdinola batean, hasieran Arranbiden, Aranokoan, eta gero berriz Artikutzako, hau da goizutako Elamakoan, ez? Orduan, eta helburua bera zen, ez? Ogia behar ziela, oli hori getzutela, mesedez bihartzeko, gero ez dakit nork etzuela gauza honik egiten, langile txarra zela, ez dakit zer olako kontua, ez da? Hitzaiak agertzen dira, gero meakariak ziren, mea garraioan ibiltzen zienak eta mea ateratzen zutenak, mea beharrezko etzen gero hortatik ura urtu eta burdein asko pieza egiteko, ze burdinoletan azken batean oraiko beste toki batzuetan egiten dira, ez da? Baina siderurgia antzen, ez? Hau da, burdinazko zauziak burdinoletan egiten ziren, hiltzeak edo zen burdinazko pieza, eta orduan oso toki garrantzizkoa ziren. Arriskugarriak ere lan egiteko, ikusten den bezala, ez da? Bati begia izurratu zitzaiola, besteari hanka, ez da gizera, toki arriskugarriak ziren, hau da, etzean, erraza lana. Eta hauek egiten zutena, bai Ignacio Bergarak eta bai Jose Ramon Minondok egiten zutena, nagusiari, lehen nagusiari, informazio hori dena jakinarazi, ez da? Zer gertatzen eta hori dena, ez? Talde horretatik, berezia, bai. Eta zuek idazle moduan, ze helbururekin atera dituzue liburu hauek?
Bueno, alde batetik goizutan agertu dira, Xubiri goizutarra da, orduan, bueno, bere herriko zerbait zen ez da, eta beste aldetik filologoak eta hizkuntzalariak gara, eta orduan, esan bezala, balio handia dute hauek, batez ere, prediku edo eliza giroko zeak etzielako, ez da. Orduan, gure helburua zen izan duten, hori, horiek argitara ematea, ahalik eta hobekiena. Gutun zaharrak dira, batzutan urbanak mantxak badituzte, ezetasunak janik daude neurri batean, zati batzu falta dira, orduan horrek beti zailtzen du, ez? Gero grafia berare ongi ulertu behar da, ez da horreko grafia, ez? Adibidez batean, honek, Ignacio Bergara, atxe erabiltzen du, xe, esateko zauzu, puhka, eta zera puhka, puxka, ez da? Eta Minondo berriz batzutan tie emateko, guk orain te bikoitzarekin idazten duguna, te azentu tilde batekin idazten zuen. Orduan, bueno, lehenbizi ongi ulertu behar dira gauzak, eta gero hor ikusten da baita ere ingururtako, goizutako hizkeraren evoluzioa ze gutunak, oso ahozko hizkeratik oso hurbil daude. Gainera gauza nahiko pribatua zen ez da, hola arduradunek, hola jaunari bialtze zizkiotenak. Eta orduan, hortarako goizutako horreko euskara ezautu behar da, hizkera, Xubirik ezautzen du, eta orduan horri esker ongi ulertu izan ditugu gauza gehienak, eta gero ikusi nola evoluzionatu duen hizkerak azkeneko 250 urte honetan, ez da. Badira gauza batzu, behar bada elizan ikasitakoak edo horrela, baina ez ziren, nola esan, kultura izugarriko jendeak, ez da, Burdinotako ardudanak ziren, eta hori da. Eta orduan, bueno, euskararen, ingururtako euskararen evoluzio ikusteko, beharrezkoa dira. Eta gero, dialektologian, hori sailkapenak egin dira, azkeneko urte hauetan, Iñaki Camino eta Koldo Zuazo eta hori bili dira, ez da, pixka bat, goizutako euskara non sartzen den, Nafarreran, erdialdeko euskaran, edo Aranokoa, edo horrela, ez? Eta orduan, hau izan eta, hobek ikusezakegu gauzak nola izan diren, nola diren orain, nola ziren lehen, eta aldaketarik izan den edo ez, sailkapen horretan. Eta zer izan da zuentzako zailena prozesu honetan? Zailena lan egitea. Ez, nik uste fase diferenteak izan ditu lanak, ez da? Lehenbiziko, fasean edo, izan zen dokumentu guztiak bereiztea, ez? Gero horiek irakurtzea, transkribatzea, ez? Eta transkribatu ondoren, gaurko grafiara eman, gaurko grafiarekin eman, eta gero, hizkuntzaren azterketari buruzko zerak egitea, ez? Zailena, ez dakit, lan luzea handia, ordu askoko lanak direla, dudarik gabe, ez da? Zenbat egon zarete, zenbat denbora? Zenbat denbora, hori, esan du Xubirik ez, orain 4 urte atera ziren, orduan behalakoan hasi ginen, euskarazko, gero badira erderazkoak, guguk gitu zitugunak. Eta hori, COVID garaia zen, darrela etxean itxitak geunden, orduan irakurri, transkribatu, eta hor hasi ginen, ez? Eta lehenbiziko 2 urtetan bukatu genituen hori Minondorenak, 200 eta izan bazien gehiago. Ia 300, bai. Ia 300. Eta gero hori haiek argitaratu eta segitu genuen, metodo bera erabiliz, egitura bera dute, ez? Eta ikasi genuen, baita ere, gauza nola egin ziren, hobeki, eta beste 2 urtetan, hori, hauek atera dira. Euskaltzaindiak atera ditu, Euskaltzaindiaren Iker 58 zenbakian, hauek, beste Iker 42, bilduma baita, Euskaltzaindian bilduma, eta finantzatu Nafarroko gobernuak, ez da? Nafarroko gobernuaren eta Euskaltzaindiaren arteko hitzarmenaren barnean sartu dira hauek. Eta zer gehiago galdetu? Zailena, Zailena. Ordu asko sartzea da, ez modu batera da besta pixka. Eta hasi iran ikustut egitura, nolako egitura eman bargerion garbi edukitzea, ez da? Zer gutunak hor daude, ez da? Eta gero, zer egingo du, nola aztertuko du. Eta hori, ikusi ondoren, horrela zatituko dugu, gauza hauek ukitu behar dut horrela, ez?
Gero, pues hori. Bai. Gero lan banaketa eta horrela. Hauen eta aurrekoen artean dagoen aldea, esan dizut lehen pixkat gutunak, Ignacio Bergararenak, hoite esan zerrendagoak dira, ez da, zerrenda gehiago gertzen dira bestean, testu jarraitu gehiago. Eta gero guk azkeneko bi hauetan, zera sartu du hartan, hiztegi bat ere sartu genuen, ez? Gutunetan azaltzen ziren hitzak eta horrela kategoria ematen dugu, gero definitu behar denean, oso hitz arrunta denean etxea adibidez ez du zerraten, ez? Hori sartu genuenan, eta oraikoan gauza bera egin dugu Bergararen gutunetan sartzen diren hitzekin, baina gero horretaz aparte, beste atal batean bien hiztegiak alderatu ditugu. Hitz tekniko franko daude, teknolektua deitzen dena, ez da? Ze azken batean hori burdinoletako mundua da, eta makina gauzak eta asko edo franko ezagutzen ez zienak, ez? Edo oso gaizki lekukotuta zeudenak, eta orain lekukotasun gehiago ditugu, testu gehiago eta horrela. Eta hori gero balia daiteke, hori euskaltzen hiztegia osatzeko, hiztegiak ameka osaterako, ez da? Eta ez dakit liburuen egitura bera, hori ez du azaldu, lehenbizikoan edizio egin dela bai, hor gutunak azaltzen direla, gero gutun bakoitzean, hainbat oinoar daude, ez, gauzak azaltzeko. Batzutan grafia kontua dira, beste batzutan bostula dagoela eta ez daigula ongi zar dago, baina irutzen zaigula udela bestea dela. Gero izen asko agertzen dira, kontabilitatea zen, orduan zehaztu behar zen, ez, hola arduradunak, hola jaunari esan behar zion nork zelan egin zuen eta non, ez? Orduan gauza horiek oso garrantzizko dira eta agertzen dira, hainbat toki izen, persona izen, baserri izen, eta gu saiatu gara esaten, gaur egunean oraindik ere, baldin badakigu, nongo etxea zen, nongo gizona zen, batzuk izutarrak ziren, beste batzuk aranoarrak, beste batzuk oiartzuarrak, eta... Testuak interpretatzea zaila egin zaizue, euskera hori ulertzea, letra ere, supongo. Bai, letra ulertzea, hori grafia ulertzea ez da erraza, baina, hortan nik uste franko asmatu dugula. Arazo bata, batez ere Bergararen idazteko modua oso apala zela nola baita esan, ez da? Orduan ez du, eta besteak ere ez, baina adibidez ez dute galdera markarik edo harridura markarik, gero oso puntuazio gutxi erabiltzen dute, eta esaldi batean koma menparatu edo anparatu gauza diferenteak esaten direla, ez da? Orduan puntuazioa gure gain gelditu da, eta batzutan ez dakigu xuxen non jarri behar den puntua edo koma edo hola, eta orduan olakoetan ere oino horren esan dugu, beste interpretazio hori egin daiteke, ez? Eta hori izan da behar bada zailena. Zailtasunetako bat hori izan da, zer puntuazio zainoak ez ziren oso gutxi agertzen ziren, eta klaro, guk interpretatu behar genuen hauek esan nahi zutena, ezta? Eta batzutan, koman non jarri, ez? Toki batean edo bestean, jarri, esan nahi aldatu egiten da, ez? Aldatu egiten zen. Eta orduan, Patxik esan duen bezala, zenbait esalditan edo bi interpretazio posible dira, ez? Eta orduan, gure ustez zuzena dena jarri dugu testuan zerean, ez? Eta gero oinarrian esan ez, guk hori interpretatu, baina beste hau ere posible da, ez? Beste ulertzeko beste modu hau ere posible da, ez da? Eta horrako gauzak izan direla, testu ikuspuntu horiek, ez? Interpretazio horiek bilatzea ematea eta zertzea, puntuazioa egitea hori, nahiko zaila. Gero, irakurtzea ere, noski, ez pasaude ohitua horrelako testu zaharrak eta irakurtzen zaila egiten da baita, ez? Hasiera batean ohitu arte, ez? Grafia horretara ohitu arte, ez? Baina, alde horretatik, Patxi oso, artxiboetan eta asko ibilia da, ez? Eta, ohitua da, eta alde horretatik, inolako arazorik ez. Ikasleen lanekin, horrein ordenagailu zituzten, lehen esko zituzten, ohitu ginen pixka bat, letra bereziekin. Eta sartu duzu ere USB bat, ez da? Jatorrizko testuetara eramaten gaituena. Bai, hemen dago, edizio lehenbiziko liburuan, hautsiko denik,
Hau da txartela, eta hau da gosegan sartu, eta orduan hori, hemen daude, bi gauza daude, alde batetik, kasu honetan, 378 gutun horien PDF-ak, argazkiak azken batean, PDF-ak argazkia direlako, ez? Guk egindakoak, originalak hartu. Original, eskanerrak, ez? Eskaneatu, PDF formatuan, eta hemen daude. Zertarako, edo zergatik, hau lan filologikoa da. Filologia kontuetan eta bestelakoetan interpretazioa, puntuazioa dela, eta ez dela zerbait ongi dagoen, ongi irakurri dugun, ez dut irakurri orduan. Gure arlokoek zalantza baldin badiuzten, norbaitek originala ikusi nahi baldin badu, ez du paperezkoa ikusi behar nahi, eta ez, aski dauka, hau ordenatua dago, fetxaka, hemen dago zerrenda, orduan nahi baldin badu, hemen dagoen zerrenda ikusi, eta hemengoa konsultatu, eta orduan ikusiko du gauzak xuxien nola diren, ez da? Hori da ondiena. Eta gero, beste PDF bat sartu dugu grafia originalean. Zekaro, hauek ez zuten horien bezala idazten, orduan. Gu gura transkribatu, haiek ibiltzen zuten grafiarekin, eta beste PDF bat sortu dugu denekin. Alde batetik argazkia daude, eta bestetik guk egindako transkripzioa, bai? Hor dokumentu horietan, gutun horietan agertzen den modu berean, grafia eta modu berean, ezta? Bai. Gero, liburuetan beretan, gauzak errazteko, ze gaur egungo irakurleen dako, aspaldiko zaiok oso zailak eta egiten dira, orduan, gaurko grafiarekin eman ditugu gutunak, K erabili dugu, H erabili dugu. Ez beti, erabat gaur bezala, bino nik uste edozein ekartzen baldin badu, irakur dezakeela, gaurko irakurle gazte batek eman dezagun, ezta? Zen bestela, zarra oso zea da, deserosoa gertatzen da, oiturarik ez baduzu, eta ez da bat ere zera. Baina hori ere sartu dugu badazpada, orduan. Bai, lehen aipatu duk, ez da, garai hartan, gaur egun dugun, alfabetoa eta idazteko modua, eta ez zuten etzikiten, ez da, eta orduan, isa, gaur egun isa esaten duguna ez, nola idazten zuten, batzutan esan du H-arekin ez, K ez, eta esan du beste batzutan bi ezerekin ez, zubieta alias xubita ez, hori modu diferente ematen zuten ez. Eta orduan, egin duguna da, PDF bat gutunetan agertzen den modu berberean ez, eta hori dago USB-an sartuta baita ere, eta gero hemen egin duguna da, gaur eguneko, gaurkotu pixka bat grafia hori, ezta? Eta K jarri beharrean, C-erekin, H eta C-erekin, puxka jarri dugu, gaur irakurriko genukeen bezala, ez? Hori da. Liburu hauek zuen ustetan gaurko euskararen egoeran eragina izan dezakete? Hala, espero dugu. Lehen esan dugun bezala, goizutako hizkeraren evoluzioa ezagutzeko, gero euskalkien edo hizkeren sailkapena hobek ikusteko, eta gero, ez dugula esan uste dut, ez da, bigarren liburuen hizkuntza azterketa egiten dugu, eta orduan hor lehenbizi izen morfologia ukitzen dugu, hau da, orai arte ekin nahi deitu dena, ez da, gero aditz morfologia, aditz kontuak eta aditzen taulak ere agertzen dira. Euskara ere aztertzen dugu, teorizaziorik egin gabe tokia ez delako, beste, baina hor, ez dakinik, juntadura, menderakuntza, kausazkoak, denborazkoak eta hainbat adibide. Gero hiztegia heldu da, lehen komentatu dugun bezala, gero Jose Ramonen eta Ignacio Bergararen hiztegien arteko alderaketa, taulatan emana, ez dena, ez hitz asko dira, baina importantenak, gero onomastika kontuak ere badira, izenak eta aipatu ditugu, baserriak eta toki izenak eta jenden izenak, hipokoristikoak eta hori guztiak. Eta gero hitz ordenare ukitzen dugu hartan eta honetan, eta hitz ordena euskararen barnean asko eztabaidatu den gaia da, eta horren inguruko teorizazio egiten dugu hor bai. Eta gero Bergararen honetan aurrekoan ez, baina euskararen eta erdaren arteko hizkuntza ukipena ukitzen dugu, eta horre teorizazioa bada, ez? Zeren, gutun hauek euskaraz daude, baina batzutan zatika dira, ez? Orduan, erdazko gauza dira, eta erdaraz, razon agertu berren, arrazon agertzen da, ez? Euskaraz arrazoi erraten baita, eta horrela, ez?
Orduan, horrek ze probetxo, ze etekin ekar dezakeen, hiztegia adibidez, hiztegiak egiteko orduan euskaltzen dian lekukotasuna behar izaten dira, ezta? Testutako lekukotasunak, aldelarik ez oso zaharrak, baina, hauen 1800 inguruko dira, ongi. Eta orduan, pentsatzen dugu, hortarako ere baliatuko dela, eta gero, gramatikalarik ikusi nahi baute, hauek joskera nola erabiltzen zuten, edo aditz kontuak, ameka gauza dira, ezta? Adibidez, aditzean, gaur egunean ibiltzen ez dugun gauza bat agertzen da Frankotan, gure autore klasikotan ere bai, ezta? Etorri ez da, esaten dute batzuetan, batez Minondo, gone gutxiagotan, ez? Etorri ez da. Etorri ez da zego zarra hori, gero guk esaten dugu, etorri ez delako, ordena bera da, baina mendekoetan, ez da. Horiek gauza teknikoak dira, baina garrantzizkoa gero Euskara hobeki ezagutzeko, sakontzeko, eta gaur egungo gauzak eta funtsatzeko eta aberasteko. Eta etorkizunean horrelako lan gehiago egiteko, egitea pentsatua duzu edo? Bueno, asmoa, oraindik bai, jarraitzeko asmoa dugu, oraindik gelditzen dira hainbat gutun edo, ez? Eta guain, hau argitaratu ondoren, gutun hauek argitaratu, beste zera batzuk, badire eta hori ekinen diegu orain. Dena dela esan nahi dut, hor goizuetan agertu diren, guk euskarazkoak hartu genituen, ez? Baina hor agertu zen edo dagoen dokumentazioa izugarrizko asko, izugarri dela, ez? Eta guk hemen, 300 gutun badira, gaztelaniaz idatzitakoak izango dira milaka eta milaka, ez? Milaka eta milaka gutun, garai hartako kontuak eta gauzak eta esaten dituztenak, ematen dituztenak, ez? Eta badira baita ere, kuadrosoak edo, zer nolako komertzio egiten zen, alde batekin, bestekin, beste burdinolekin, baita Ameriketako Caracas eta itsasontziak ara joan eta torri eta zer eramaten zuten itsasontzietan, zer ekartzen zuten, zenbat gauza ekartzen zuten. Horako dokumentazio asko dago eta oso interesgarria, baina dena gaztelaniaz ez dago, ez? Erdaraz dago eta gu euskarazkoekin horretara mugatu gara, ez? Eta horrekin segituko dugu, urrengo, bosgarrena, seigarrena edo... Urrengo 5-6 urteetan? Urrengo 2 urteetan aldelarik. Hor, franko dira, Donibane Loizuneko eta Ainoako gutunak. Donibane Loizunekoak hor bazen beste burdinola bat, Donibane Loizune eta Goizueta Oiartzun alderdi horiek oso hurbil daude, urumea erabiltzen zuten, ibaia, mea ekartzeko, gero burdinazko pezaketa ateatzeko, garraiatzeko torrela. Gerra garaia zen, ura, 1800 inguru hori, lehenbiziko Mentxio Berla, gero Independentzia Berla, edo hori. Eta orduan mugetan arazo izaten jozten gauzak garraiatzeko merkataritza egiteko, baina gero urumean barrena eta itxasuan nonbait errezagoa zen, eta bestelare beti egin izan da. Alak deitzen zieten olako txalupa handi batzuei, ez, eta kuietan garraiatzen zuten mea, igotzen zuten mea, uste oso morrostrotik ere ekartzen zutela, eta gero, bertan ere bai, meakariak hori biltzen ziren mea ateratzen Goizuetan da inguru horretan guztian, ez da? Eta gero burdinoloetan mea horrekin egiten zuzten gauzak, ez? Eta politia da ikustea, muga betzela muga, ez? Azken batean merkataritza kontuetan, hori, Ainoa, Donibane Loizune, gero Minondone, Juan Bautista Goitzarinen bizi zen Ola jaunak, bazuen beste burdinola bat Larrainen, Zuberuan, ez? Eta hori, orduan, harreman hori guztiak ikustea interesgarria da, ez da? Eta Iruñea ere azaltzen da, eta merkataritza kontuengatik, ez da? Orduan, gelditzen zizkigun liburu horietan, batez ere iparraldeko kontua, baina gero badira beste batzuk alde hontakoak, baina interesgarriak eta zailak, eta frantsesez ere badira. Alde honetan gaztelania ez daun bezala, hangoek euskaraz eta frantsesez idazten zuten. Eta, ja bukatzeko, zeozer utzi dugu, ez dakit, zeozer gehitu nahi duzue?
eskerrak ematea gara da. Bai, bi gauza oraindik, bueno, jarraituko dugula gurea hizkuntzaren kontuak eta aztertzea da, eta hori gustatzaigu, ezta? Horrekin engantxatuak gaude, ezta? Eta, bueno, oraindik materiala badugunez, horrekin jarraituko dugu beste pixka batean baita ere, ez? Eta bestetik, bueno, guk lana egin dugu orain arte, eginen dugu, baina bueno, lana aurrera ateratzeko eta egiteko izan dugu laguntza guztia, ez? Etxe horretako dokumentazioa agertu zen etxe horretako, bueno, nagusiei edo, bueno, eskerrak eman, ez? Zeren dokumentazio hori dena udala di eman zion, ez? Eta bueno, alde horretatik erraztasun guztiak izan ditugu, bai familien aldetik, bai udalaren aldetik, baita ere laguntza, lehen esan dudan laguntza guztia eman diguten guztiei, ezta? Argazkiak direla, bai Elizako artxiboen konsulta dela, bai toponimoen zer non dauden, zer dauden, eta baita ere, bueno, hango hiztegia eta gauzak argitzen lagundu diguten guztiei, ezta? Bueno, haiek goizuetar horien parte hartzerik gabe ere, beste gintzen guntzateke hau dena egin, ez? Guk lan egin dugu, orduak sartu ditugu, orduak, eta bueno, hau da emaitza, ez? Ez dakit besterik... Ez, gauza asko daude esateko, baina, nik uste, garrantzizkoena aipatu dugula. Seguro gelditu direla gauzak hor, baina... Bai. Informazioa erraztu diguzten guztiei, ez? Eskerrak alde horretatik eta bueno. Gero, finantzazioa edo hori lehen aipatu dugu. Bai, ez hori ere, klaro. Nafarroako gobernuaren Euskara Bidearen laguntza izan dela, Euskaltzaindiarekin daukan hitzarmen horren barrenean, eta Euskaltzaindiaren are bai, ez? Azken batean, Euskaltzaindiaren Iker bilduman atera zirelako horiek, atera direlako hauek, eta behar bada aterako direlako besteak, ez? Eta hori garrantzizkoa da, liburu hauek ez dira nobelak, ez dira saltzean txurroa bezala, ez da? Orduan dirua behar da gauzak zehatzeko, ez? Gu lan egin dugu, ez du jaso bakarri liburuki batzuk eta horrekin pozik gaude, baina garestia baita liburuak argitaratzea. Jendea behar da kanpotik ez du ikusten, baina dirua balio du eta dirua lortu behar gauzak ateratzeko ere, deus kobratu gabe ere, esan nahi dut, guk musutruk lan egin dugu, baina hori, liburuak ateratzea garestia da. Eta, nik esango nuke bukatzeko ez dakit. Hor udaletxean dagoen dokumentazio hori dena, hori altxorra dela, ez? Hainbeste informazio eta gauza dago hor, oraingo gazteak pixka eta aztertu bai ekonomiaren aldetik, edo bai historiaren aldetik, edo hor badagoela, izugarrizko dokumentazio pila, asko, oso interesgarria, aztertu nahi duen harritzat, bueno, hor dagoela, eta nik uste dut erraztasun guztiak emango dizkiotela handik, guztutatik, hori dena ikusteko, aztertzeko eta lan egiteko, baita ere. Jende, animatu alde horretatik, zertzeko. Non egongo da eskuragarri, liburutegi, edo zein liburutegitan? Bai, eusein liburu dendatan, liburutegietan ere bai, pentsatzen dut, ez? Liburutegiekin, hitzarmenak eta gauzak izaten dira, baina, liburu dendetan ere egongo dira. Ez da izango balio duten orain. Eta eto €30, ez da egite. Eta... Gu liburuak idatzi ditugu, baina gero zabalkundea eta prezioak eta hori dena idearik ere ez. Eta biak batera saltzen dira edo banaka? Bai, ez, hauek gainera aurreko, ez da egin hauek gu berezitu, baina plastiko baten barrenean daude. Gaina txartela hor dago erakutsi dugun txartel hori. Eta biak batean saltzen dira. Gainera, esan bezala, bildumaren zenbaki bera dute, Iker 48. Liburu bikoitza da. ISBN bakarra gukatea, baina gero bakoitzak berea, pixka bat bere ziantza dago. Bai, ez. Baina, batean, saltzen dira.
Batean, 2 liburu asalduzkero, diru gehiago aterako dugulako, ez da? Bai, berezi, beraztu, zer azki. Bai. Bueno, primeran, mila esker gurekin hitz egitera etortzeagatik eta zuen lana partekatzeagatik. Ez horregatik. Bueno, ondo izan. Bai, berdin. Bana, eskerrik asko. Bueno, hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Ondo izan! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Ea nahi dudan, jakina. Eta argiaren fakturan aurreztea. Eta gasarenean. Ona da planetarentzat. Eta orain diru laguntzak dituzte. Inbertitu efizientzian. Egin zure etxebizitza efizienteagoa eta jasangarriagoa. Eta aurrezten lagun diezazula. Birgaitze eraginkorra.laboralkutxa.eus.